Lehenengo hitzaldi honetan, ikastetxetan hizkuntza normalkuntza proiektua berritzen, produktuari eta prozesuari begirako zenbait gako, horretaz hitzeiteko gonbidatu dugu Elias Zumalde. Elias Zumalde... Egunon. Azteko eta behin, ez dakit, hemen zuen aurrean jartziak, bueno, ba, erronka desentea da, zta? Eta pixkat, bueno, ba, barruan hola kilima batzuk edo baditut, hainbeste adituren aurrean jartziak, ez? Sortzen dituenak, ez? Nik leheneko eta behin eskertu gura notzeke berretze eguneko lagunei, bueno, ba, emon gonbidatzeagatik, eta bereziki Iñaki eta Josuneri, ba, kontraste lanetan eta izan duten prestasunagatik, ez da? Hortik aurrera, gaurkoan, ba, nire asmoa da, ba, emunen hogei urteko tarte horretan edo, azkenengo hogei urteko tarte horretan edo, izan dugun esperientziaren berri emutea. Segurazki, ez dizuet gauza nobedosorik edo, ez dakit, olako pilula magikorik aurkeztuko. Baina, bueno, saiatuko naiz, gure ikuspegintik, hizkuntza normalkuntza proiektuetan zer diran, zeintzu diren gakoak, zeintzu diren aintzat hartzekoak, olako, bueno, pista batzuk ematen. Hausnartzerako balio badute, ni kontento, bai? Horixe da pixka bat helburua. Eta hasi aurretik, gaian bete-betean sartu aurretik, ni bai aipatuko nuke egiten ari garen hau benetan zaila dela. Ez dela erresa. Ohitura aldatzeaz ari gara, hizkuntza batetik besterako saltori emateaz, euskeraz egin ez dutenak, orain arte egin ez dutenak, hainbat eta hainbat arrazoigatik, bueno, ba, euskera hautatzea eta euskera egitea, eta hori uste dut balioan jartzekoa dela, ez? Ez dela, ez dakit, momentu baten, gauetik goizera egingo dugun gauza bat, eta lan asko eskatuko digun gauza badala, bai? Orduan, oin arte, zue guztiok egin duzuena, ba, uste dut, rekonozitzea be, ez dagoela soberan, eta aurrera begira bat ere, ba, animo, bai? Orduan, pixka bat, guri emunen, nolabait, normalkuntzaz hitz egiten azten garenean, edo hizkuntza normalkuntzaz hitz egiten azten garenean, ikuspegi sistemikoaz edo ikuspegi orokorraz hitz egitea gustatzen zaigu, bai? Ez entratzea bakarrik, arlor batzean, baizik eta normalkuntza kontzeptu horren barruan, ez? Gestionatzerako orduan, ze elementu dauzkagun ikustea eta horren gainean mintzet nolabait garbi edukitzea zertan eragin dezakegun. Ikuspegi sistemikoa, bestea beste, bueno, ba, normalkuntza hitz egiten azten garenean, hitz guzti hauek azaltzen zaizkigu, ezta? Edo gehiago, bai? Ni batzuk jarri ditut, baina, bueno, hor daneti dago, ezta? Taldea, babesa, baliabideak, euskaraz, erabilera, elebitasuna, legitimizazioa, mila gauza daude hor, ezta? Eta guzti hau antolatu beharra dago, ezta? Guzti honek eskatzen du, ez? Marko batera ekarri, guzti honek eskatzen du norabide batean jarri, eta, bueno, ba, planifikatzea, ezta? Azken finean. Bai? Orduan, abia puntua hau da, ezta? Sistemara ekartzen saiatuta guk honela irudikatzen dugu, ezta? Nolabait, eraikuntza potente bat balitz bezala. Partenoia da, baina bueno, holako elementu importante eraikuntza importante bat balitz bezala, ba, hizkuntzaren normalkuntza. Zentzua ematen diona egiten ari garenari, ezta? Batetik egongo da misioa, bai? Misioan jarriko dugu azken helburua, bai? Zertarako ari gara hau egiten? Zer da lortu nahi dugun hori, ezta? Horre hongo da, nolabait ez, txapel hori, misioa, ezta? Eta oso importantea da ikastetxe batean, edo edozein erakundetan, misioa adostu izatea eta misioa danok garbi edukitzea, noragoaz, ezta? Zein da gure egitekoa? Misio hori lortzeko, edo horri eusteko nolabait, bi zutabe nagusi daude, ezta? Edo guk bentsetala irakurketa hau egiten dugu, ez? Batetik egongo da politikaren hizkuntza politikaren zutabea, euskararen politikaren zutabea, eta hor arautu egingo dugu, bai? Nolabait, hemengo zutabe hori izango da
misio horretara iristeko ezinbesteko elementu bat, bai? Hor egongo dira, arauak, uste dut zuen kasuan hezkuntza proiektuan jasotzen dituzuela, ez? Nolabait arau hoiek, baina bueno, importantea da ikastetxe baikotzak bere hizkuntza politika hausnartuta eta egokituta eta zehaztuta edukitzea, ezta? Badaukagu norabidea, badaukagu politikan hartutako neurri batzuk, behar dugu gestiora eramatea hori, bai? Orduan, gestiora hori eramateko, dauzkagu, ez, helburuak, ezta? Helburuak zehaztu beharko dira, helburu horiek, bai? Guk plan estrategikoa esaten dugu, lau bat epe baterako, lau bat urterako zehazten ditugu, eskolen kasuan, uste dut hizkuntza normalkuntza proiektua dela, guk plan estrategiko hori deitzen dugun hori. Orduan, hor zehazten dira, bueno, lau urte hauetan, misio hori aintzat hartuta, zer da lortuko duguna, bai? Zer da egingo duguna, helburua, ez da? Eta helburu hori lortzeko, ze estrategia erabiliko dugu, bai? Nola egingo dugu? Eta helburuak askotan, bueno, helburua dira, baina horiek ekintzetara ekarri behar dira, ez da? Ekintzak behar ditugu, bai? Zertan, ze ekintzen bidez, saiatuko gara helburu hori lortzen. Ekintzak, azkenean, bueno, guk hau ekintzak lau urteko plan horretan ekintza orokor batzuk zehazten ditugu, baina, ez, hizkuntza normalkuntza proiektu horrek edapen bat behar du urtez urte, bai? Horiek izango dira gestio planak, bai? Edo zuen ikasturteko planak, uste du diala, bueno, terminologia aldetik, bueno, nik erabilgot gehien bat enpresa munduan erabiltzen duguna, baina, bueno, saiatuko naiz zuen zerak egiten, ezta? Ordan, urtez urte, izango dugu, urte horretarako helburuak, urte horretarako ekintzak, eta urte horretarako estrategiak, bai? Eta horiekin batea, ezin bestean, eduki beharko ditugu adierazleak, jakiteko, bai? Ia, pentsatu dugun hori, zehaztu dugun hori lortzen goazen, ez aldaketarik eskatzen duen, edo, bueno, besterik gabe, indartzea merezi duen. Hori orduan bigarren zutabe bat, ez? Politikarena esan dugu, eta bestea, helburuak, gestioa, bueno, plan estrategikoa hor kokatuko litzakena. Baina, guzti hori aurrera emateko egitura bat behar dugu, bai? Etxe horretan funtzionatzeko, ba egon behar dute funtzio batzuk beteko dituzten pertsonak, taldeak, bai, guzti hori. Egitura batek, egitura on batek, esaten da, bost funtzio bete beharko lituzkela, ez da, bai? Ba, proposatzea, gauzak proposatzea. Gauzak egitea, gauzak erabakitzea, bai? Gauzak ejekutatzea, eta bosgarrena, proposatu, erabaki, ejekutatu, eta komunikatu, ezta? Pixka bat, egitura hon batek, eta hizkuntza normalkuntza proiektu baten egiturak, bost funtzio horiek bere baitan eduki beharko lituzke, bai? Pixka bat, hau ondo oliaztatuta edo izateko, bai? Orduan, hemendik aurrera eginda, pixka bat, lehen esan dituguan, bi zutabe horrek, hizkuntza politika batetik eta hizkuntza plangintza bestetik, hizkuntza politika, azkenean politika da, potere guneak egiten duena, bi hizkuntza dauden momentuan beti dago, batzutan ez da izango esplizitua, baina egongo da, euskara eta gaztelania, elkarbizitzan dauden egoera guztietan hizkuntza politika bada, batzuetan esplizitua lehen esan duan modan, eta beste batzuetan ohituren bidez ezarri dana. Baina hemen, euskaraz egiten da edo gaztelaniaz egiten da. Bai? Ordan, baten edo bestien autua egitea azkenean politika egitea da. Bai? Ulertzen da? Eta bestea da, ez? Eta bueno, politikaren barruan, hor norabideak, jarraibideak egongo dira, ez da? Lehen esan dugun arau horiek. Hizkuntza plangintza berriz teknikoagoa da, teknikariok egiten dugu, ez dago beti,
hezkuntza plangintza gabeko erakunde asko daude. Eta gero, ba, hezkuntza plangintzan ekintzak, epeak eta baliabideak zehazten ditugu, bai? Guri gustatzen zaigu biak batera eramatea, bai? Uste dugu emunen bi hoien baturak ba hizkuntza gestio sistema dakarrela, bai? Eta hori dala pixka bat guk aintzat hartu beharrekoa edo bultzatu beharrekoa. Bueno, eta hemen eskatu zidatenez emunetik begia edo fokoa bi elementutan jartzea, basiko naiz igual proiektuari, proiektauri, hori be, nereak etza da, ez da hola idazten. Proiektuari begiratu bat ematen, bai? Proiektua ulertuta produktu moduan, bai? Lehenengo eta behin, zer da proiektu bat? Zer ulertzen dugu proiektutzat, bai? Proiektu bat, azken finean, gure kasuan, hizkuntza normalkuntza proiektua edo plan estrategikoa dokumentu bada. Eskuartean eukiko dugun dokumentu bat, bai? Hori da, baina dokumentu hori tresna izateko sortu dan dokumentu bat, bai? Egin nahi dugun hori, misioan edo markatuta dugun hori, eta gure ideiak, bai, zehazten lagunduko digun dokumentua, bai? Dokumentu horretan, jasoko da, aldatu nahi dugun errealitatea, zein egoeratan gauden, zer dan aldatu nahi duguna, bai? Nora iritsi gura dugun, bai? Zein dan, ez, lortu beharreko helburua, nola, metodologia, bai? Zela egingo, nola egingo dugun, bai, helburu horiek lortzeko, ze epetan egingo dugun, zeintzu diren markatu ditugun epeak, bai? Helburu horiek gauzatzeko edo lortzeko beto esan da, ze ekintza edo jarduera burutuko ditugun, bai? Ze baliabide behar dugun, eta azkenik, lortu nahi ditugun emaitzak lortu ditugun ikusi alizateko adierazleak. Bai? Odan, txikat orokorrian, proiektu batek elementu guzti hauek jaso beharko lituzke. Bai? Eta proiektu hori, bai? Dokumentu bat izango da, baina dokumentu erabilgarria, baliagarria. Eta esango nuke, egonkorra ere bai, baina aldatzekoa ere bai. Ez? Esate maldi modu hizkuntza proiektua lau urterako dala, hizkuntza normalkuntza proiektua lau urterako baldin bada, ez du esan nahi, lau urte horietan dokumentu horri aldaketarik ezin zaionik egin, bai? Urtez urte, gestio planan betetzen mailak erakusten duenaren arabera, ba, moldaketak ere egitea, komeni da, ezta? Proiektua zertarako, ez? Zalantzasko goten da, denbora pasatuko dugu proiektua egiten, ez dakiz, zertarako behar dugu proiektu bat? Ikastetxe batek zertarako behar du hizkuntza normalkuntza proiektu bat? Ba, beste a beste proiektuaren bidez, hausnartzeko, bai? Zalantzak argitzeko aukera izango dugulako, bai? Emango digu proiektu bat garatzeak hau egin alizatea, ez da? Ideiak ordenatzeko balio du, bai? Ideia multzo bat eduki dezakegu, ideia pilo bat, baina hor denak ez dira maila berekoak, ez dute lehentasun bera, hori ordenatzeko ba, interesgarria da proiektua. Partekatzeko, lankideekin, komunitatearekin, partekatzeko eta adostasunak lortzeko, bai? Proiektuan, proiektuko helburuak, bai? Partekatzeak bueno, ba, ibilbidea neurri handi batean errezten du, ezta? Eta hortarako baliagarria da. Implikazioa areagotzeko, bai? Proiektu batean ardurak banatu behar dira, bai? Proiektu horrek jaso behar du hau zeinek egingo du, eta beste hau zeinek, bai? Piskat hortarako balio behar du. Eta azkenik, bueno, ba, planifikatzeko bere osotasunean, zer, nork, nola, noiz, bai? Nire iritzen zait, proiektu bat egitea erabakiak hartzea dela, bai? Eta behin eta berriz erabakiak hartzen joatea, bai? Ideia multzo bat eduki dugu, ideia proposatuko ditugu, iradokizunak egongo dira, eta hortik erabakitzen joatea. Eta erabakiak hartzea da galdera batzuei erantzutea, bai? Eta era horretako ohiko galderei erantzuna emateak, zer, nola, nork eta noiz,
albideteko digu proiektu bat edukitzea. Eta horregatik guztiagatik da garrantzitsua proiektuak planifikatzea, proiektuak egitea, eta proiektuak egiten denbora ematea. Dakit, hau ez dut deskurrituko, baina betik esan da, eta nik ia dala uste dut, proiektu batean planifikatzen, proiektu hori diseinatzen egindako denbora, ez da alperrik galdutako denbora, guztiz kontrakoa. Bai? Uste dut, askoz denbora gehiago, edo askoz be efektibitate gehiago lortzen dela, proiektuari behar duen denbora eskainita. Proiektuaren ezaugarriak, eta hau, bueno, ez da nerea, zuen bueno, liburu batetik hartu dut, zuen gida batetik hartu dut, ez? Ikastetxearen hizkuntza proiektua egiteko gida horretatik hartutakoa da. Baina iruditzen zait ikastetxearen normalkuntza hizkuntza normalkuntza proiektua gauzatzeko be elementu horrek hauek hemen daudela, ez? Eta aintzat hartu beharrekoak diala, bai. Guzti hauek, bueno, ba, proiektua definitzerako orduan ezinbestean zaindu beharrekoa diala. Batetik inguru soziolinguistikora egokitutako proiektu bat egitea. Saiatzia ingurura, ez? Soziolinguistiko inguru soziolinguistiko horretara egokitzen. Ikastetxeetan eduki dituzue beste 1000 dokumento, beste 1000 proiektu, koherentzia bilatzea besteekin, zeharlerrotasuna, bai? Uste hori, uste dut importantea dela. Loteslea proiektua ikastetxearena izango da. Da ikastetxearen proiektua denean, hizkuntza proiektua denean, bueno, ba, ikastetxeko komunitate osoari bueno, ba, tokatzen zaio hor ba, pixka bat lan egitea. Adostua, bai? Komunitate horretako eragile ezberdinekin adostua, parte hartzailea, definizioan bertatik, ez? Definizioan bertatik hasita parte hartze hori. Integrala ikastetxeari bere osotasunean heltzen diona, bai? Gero egongo dira lehentasunak, ez? Egongo da ez dakizea alor lehenetsiko dut edo beste, baina proiektu hizkuntza normalkuntza proiektuak ikastetxe osoari, ez? Edo erakunde osoari, ez? Dagokio, bai? Lehen esan dut, egonkorra, baina aldi berean aldagarria, bai? Diseinatu dugu aurten proiektua eta 4 urtetan proiektu ez dugu aldatu behar. Ez, bideak erakutsiko digu proiektu hori aldatzeko modukoa dan, aldatu beharrekoa dan edo ez, bai? Horregatik egonkorra bai, baina aldagarria da izan daitekeena. Ikastetxearen errealitateari erantzuten diona, momentuak momentu dira eta ikastetxe baten gaur egongo da egoera baten, beste, bueno, ba pixkat hoiek ere elementu edo faktore hoiek ere aintzat hartuko dituena. Errealista eta eraldatzailea. Bai, zerbait aldatzeko intentzioz egindako proiektua izango da. Hortarako egungo diagnostikotik abiatuta hizkuntza hizkuntzei lotutako erabakiak biltzen ditu. Gure kasuan azkenean hizkuntza normalkuntza proiektuetan gutxienez bi hizkuntza edo hiru baditugu, bai? Hor erabakiak hartzea tokatzen zaigu eta proiektu horrek jaso behar ditu, bai? Ze funtzio ematen diogun hizkuntza bati, ze funtzio beste bati eta bar, bai? Bueno, iruditzait hau, ez? Hor jasota dagoen hau, ba egingarria dela, bai? O egingarria edo aintzat hartzekoa dela, bai? Beraz, oin arteko hau laburtzeko, bai? Planifikazioaren onurak, bai? Ze irabazten dugu hizkuntza proiektu bat planifikatuta, diseinatuta, bai? Irabazten dugu komunikazioan. Uste dut, prozesu guzti hori eta dokumentua bera, komunikaziorako tresna importante badela, bai? Zer lortu nahi dugun, nola lortu nahi dugun, guzti hori zehazten duena. Pentsatzea behartzen du, bai? Pentsatzera bultzatzen gaitu, bai? Eta hori ezinbestekoa da, gauzak, ez? Osnartuta eta bere bidean egiteko. Epeak jartzen dira, bai? Planifikatuta daukagun kontu horretan epe batzuk egin dira, bete beharreko epeak, bai? Desbiderapenak identifikatuko ditugu, bai? Jo, ba, honetan ez goaz, horra joan nahi nuen, jain nahi genuen, baina bueno, desbideratu egin gara, ez da? Eta horrepe, aukera emango digu oso, oza, berandu izan baino lehen, neurri zuzentzailea jarri alizateko, bai? Ekintza zuzentzaileak aipatu duena, bai?
Zereginak banatuta errezagoa izango da. Taki, ni enpresa munduan nabil batik bat, baina enpresetako euskara koordinatzailea asko eta asko bakarrik ikusten ditut, bai? Sekulako bakarra behan da, pentsatzen dut ikastetxetan be, egoera hori izango dala, bai? Planifikazioan egin daigun alegin hori, ez? Zeregina banatzeko alegin hori, ez? Errezagoa izango da, bai? Proiektua gauzatzea. Bai? Bueno, hauek ikusten ditut, da berbadak, iago egongo dira, ez? Eta, bueno, horren ondoan, ez planifikatzeak edo zer dakarren, ez da? Xeat, bueno, ba, ikusteko, ez da? Segurazko ulertzeko modu ezberdinak, bai? Komunitateko eragile baikotzak bere era ulertuko dago. Orduan, horrek zailtasunak jarriko dizkigu, bueno, norabide berean jarri eta helburu komun bat lortzeko. Espektatibak ez betetzea, mila espektatiba egongo dira. Behar bada, baten batena beteko da, edo ez da beteko, baina oso zaila da. Ez baldin badaukagu espektatiba komun bat, bai? Planifikazioan dagoena, hori botetzea, zaila da. Baliabideen kontua, bueno, abia puntuan ez baldin badugu baliabideen kontua aintzat hartu, ba, improvisatzen joan beharko dugu, baliabide zehatzik ez dugu guko, ez dugu jakingo, bai, ba, noiz zer erabidezak egun, bai? Elburua bete ez izanaren sensazio hori, bai, espektatibak ez batetzeak dakarrena, bai? Aldiro, zuteak itzaltzen ibili beharra, bai? Ez ustekoen menpe egotea, bai? Hori da beste kontu bat, epeetan luzatzea, ez dago eperik, ez daukagu oso garbi be noiz arte, baina luzatu egiten gara, bai? Ardurak ez banatzea, improvisazioa, eta, bueno, taldeko kidek zer egin ez jakitea, bai? Uste dut, proiektu askotan arazo bat izaten dela ez eskatzea zuzendaritzari zer egin behar duen, ez eskatzea mintegiari zer egin behar duen, ez eskatzea. Uste dut, eskatzea badala, ez, hizkuntza normalkuntzan ari garenon egitekoa, bai? Joera, tendentzia, izaten da, egitea, nik egingo dut, neu bakarrik, ez? Uste dut, askotan, egitea baino eskatzeak, ba, arrakastarako elementu gehiago dauzkala. Bueno, proiektuen eskema lehen esan dudana, ez? Piskat, eskema orokor moduan hartuta, piskat, bueno, leheneko eta bineongo da lehen esan dako hori, ez? Misiñoa, bizi arrazoia, xede nagusia, zaldi batera ekarrita, nahi dana, baina, bueno, hausnartutakoa eta adostutakoa, ez da? Horrek ekarriko du, abia puntuan, helburuak finkatzea, bai? Zer da lortu nahi duguna? Helburu batzuk finkatu beharko ditugu. Helbururi finkatzeko noski analisi bat egin behar da, egoeraren analisi, ez da? Eta egoeraren analisi egin ostean, bueno, ba, zer lortu nahi dugun hori zehaztu. Estrategiak, nola lortu nahi dugu hori, nola lortuko dugu hori, bai? Hori ere zehaztu. Eta azkenik, bueno, ba, garapena, edapena, urtez urtekoa gestio plana edo zuen ikasturteko plana izango litzatekeena, ez da? Bueno, eskema orokor moduan, hauxe. Metodologia berriz, ze metodologia gomendatzen dugu? Nik hor jarri zuet, aizerrota etengabe martxan. Bueno, ba, uste dut, aizerrotak borobilean eta etengabe, gutxinez aizea dabilenean, ez? Ibiltze horrek irudikatzen duela, gure ze metodologia aplikatzea izango litzaken interesgarriena, ez? PDCA zikloa, ez dut uste deskubrimentu ondirik egiten duanik. Baina, bueno, behin eta berriz, bai, helburuekin, bai, gestio plan edo proiektu berarekin, ekintzekin ere, bai, bai, hau martxan izatea, ez da? Planifikatzea, egiteko tartea eukitzea, ebaluatzea, jarraipena egitea, eta gero horren gainean, bai, bueno, ba, neurri zuzentzaileak aplikatzea. Eta hau, elikatzen joango dan errota da, ezta? Neurri zuzentzaile horiek planifikazioa sartuko ditugu eta berriz ere zikloa, ez? Martxan jarriko dugu. Baina importantea da, ez? Pixka bat, eskema honekin funtzionatzea.
Diseinatzeko berriz, hizkuntza orain uste dut okeres baldin banago oantxe fase hortan zaudete, ez? Hizkuntza normalkuntzeko proiektua diseinatzeko fasean, guk diseinu fasean edo lau azpimarratzen ditugu, ez? Batetik, oinarrizko azterketa bat, ez? Analisia egiteko fase bat. Analisia egiteko fase horretan, momentuko egoera zein dan aztertuko dugu, bai? Eta munduko egoera hori aztertzeko datuak behar ditugu batetik, eta besteak iritziak, pertsepzioak horiek ere behar ditugu, ezta? Orduan, analisi kuantitatiboaz gain, oso importantea da analisi kualitatiboak egitea, bai? Datu horien irakurketak egitea, bai? Piskat, hori oso importantea da. Hortarako metodologiak mila egon daitezke, eztabaida taldetatik hasi, focus grupak antolatu, talde osoko ba work cafe edolako historiak antolatu, inkestak, bai? Bueno, ba maila askotako elementuak egon daitezke. Guk asko erabiltzen dugu AMIA matrizea, bai? Uste dut hori bezagutzen duzuela, ez? Uste dut fase honetan importantea da, ez? Bueno, ba nolabait indarguneak nun dauzkagun ikustea, ahalguneak, bai? Barruan ze ahalgune ditugun ikustea eta kanpotik ze mehatxu eduki dezakegun eta ze aukera eduki dezakegun be aztertzea. Uste dut fase honetan hori erabilgarria dala, ezta? Bigarren fase bat, eta niretzako hau ere oso importantea da, bai, proiektu bat definitzerakoan, hizkuntza normalkuntza proiektua definitzerakoan, parte hartze prozesua, bai? Parte hartzea diseinatzea, parte hartzea planifikatzea, bai? Osea, eskotan ez dugu parte hartzea planifikatzen, ez? Osea, pertsonekiko harremanak, azkenean, planifikatzeko elementu dira, bai? Eta hizkuntza normalkuntzan, uste dut, elementu garrantzitsua dala hori. Parte hartzea, planifikatzea, zertarako, bai? Proiektu guztian zehar emaitza batera iristeko. Segurazko faseak elementu ezberdinak elementu edo garai ezberdinak izango ditu. Guk erabiltzen dugu batetik garai divergentea, esaten diogun hori, bai? Eta garai divergente horretan da garai zabala, jende guztiak hala nahi duenak, ez? Ekarpenak egiteko garaia, bai? Piske bat, hortan ekarpenak eta jaso eta horren ostean etorriko da garai konbergentea edo pixka bat izten joango gara. Eta hor ditugun ideia, proposamen, iradokizun guztiak, nolabait, batzen, aukeratzen, lehenesten joango garan fasea. Normalean garai divergentean saiatzen gara erakunde guztiak parte hartzen, baina konbergentean zailagoa da hori egitea. Orduan hori edo zuzendaritza, edo hizkuntza normalkuntza batzordeak, bueno, hori be, ikusi egin behar da, fase baikotzean zeinek zer egiteko daukan. Bai? Orduan, parte hartzea diseinatu. Hori da aholku bat. Gero etorriko litzake, behin oinarrizko azterketa egin ostean, parte hartzea prozesua, bueno, ba, gauzatu ostean, nolabait planaren beraren definizioa. Bai? Plana dokumentura ekartzea, hizkuntza normalkuntza proiektua, ja, dokumentu horretan jasotzia, bai? Informazioa, aurretik jasotako informazio guztia, oinarri hartuta. Eta azkenengo fasea, eta hau ere importantea da, plana onartzea eta komunikatzea. Garbi eduki dezagun, zein dan, lakako txartean jarrita, planaren jabea. Zein egin dagokio plana onartzea? Osotasunean ikastetxe osoak onartu behar du, zuzendaritzak onartu behar du, hori garbi eduki dezagun, bai? Eta gero komunikatzearena. Komunikatzearena, nik uste dut, garbi dagoela, danari komunikatu behar zaiola, ez da, ikastetxe osoa implikatu behar dela, bai? Eta orduan, baina, bueno, plana onartzearena importantea da. Ikastetxe osoak onartzen baldin badu, ba hori, ez? Edo zuzendaritzak, edo, bueno, enpresa munduan askotan kooperatibetan, kontseilu errektoriak, edo izaten dira. Baina, bueno, garbi edukitzea, ez? Eskema zein izango da. Gure planteamentuetan, esaten duguna da, plana onartzen da momentutik, plan hori erakundearena da. Bai? Erakundearena izateak esan nahi du, planaren atzean proiektu edo proiektu horren atzean dagoena zuzendaritza izan behar duela. Bai? Piskat, ejekutatzeko ahalmena duena. Bai? Gero igual prozesuan sartuko gara hontan gehiago, baina bueno, ikuspegi horrekin.
Aurrera ba, zeintzu dira zaindu beharreko gakoak edo, ez? Nik ikusten dituenak proiektuari begira aintzat hartu beharreko gako batzuk. Segurazki gehiago be egongo dira, ez? Ni batzuk aipatuko dizkizuet, bai? Batetik, erakundearen kulturara egokitu, bai? Ez dakit hemen Tekladeon ikastetxetako ordezkaria zaudeten, uste du bai, ez horako kopururen bat, gutxi gura bera, eta segurazko ikastetxe batzuen egiteko modua eta besteena oso desberdin izango dela, bai? Ordan, ikastetxe beste proiektu, bai? Hori da, pixka bat, aholkua, bai? Izan ditzakegu helburu komunak, antzerako helburuak, baina segurazko estrategian aldatuko direnak, bai? Ze nire egiteko modua erabatekoa da edo bestekoa da, bai? Nire komunikatzeko modua erabatekoa da edo bestekoa da. Eta horren arabera, bai? Pixka bat, hau kulturara egokitzearena importantea dela esango nuke. Sareak sortu, zeharlerrotasuna aplikatu, ez? Ez da euskara batzordearen edo hizkuntza normalkuntza batzordearen kontua soilik, bai? Egongo dira beste talde, beste ekipo, beste lantalde batzuk. Eta orduan, hoien arteko konplizitateak lortzea oso importantea. Bizioa eta helburu nagusia partekatu. Lehen aipatu dut misioa, bai? Eta orain bizioa. Helburu nagusia izango litzake misio hori. Bizioa da, pixka bat, zer da lortu nahi duguna? Irudikatzea. Asko laguntzen du, bai? Pixka bat, amezkeriatan erortzea be, batzutan, importantea da, amezkeria realetan esan nahi dut, bai? Bizioa, esatea, jo, lau urte barru, gu, ikastetxe moduan, nola irudikatzen dut gu egongo aiela? Jo, eba, ez dakit, ikasleek atzen guneetan euskara gehiago egingo dute, irakasle eta ikasleen hartu emanak izango dira ez dakit nolakoak, gurasoekin ez dakit zer egingo da, pixkat hori irudikatzea importantea da, bai? Irudikatze horretatik helburuak ateratzeko aukera izango dugulako, eta baita estrategia ere, bai? Eta bizio hori, lortu nahi dugun hori, komunitate osoan implikatzeak, urratxa handia ematea esan nahi du. Jarraipena, beste elementu bada, ni enpresa munduan, euskara planak eta badaukate bere lekua, baina ez dira igual lehentasunezkoena, bai? Eta, ni nabilen lekuetan behintzet, zuzendaritza kasu betik egiten ditu, digu, bai? Sarri mugatzen da deskargo bat entzutera, bai? Joaten da koordinatzailea, hizkuntza normaltza teknikaria, eta kontatzen du, hontan ari gara, hau egin dugu, ez dakizera, bak, zer, oso ondo, punto, bai? Piskat, hori ez da jarraipena hobekuntzarekin lotzea, bai? Jarraipena hobekuntzarekin lotzea da, bueno, ba, holako bat, nik nire kezkak hizkuntza normalkuntza teknikari moduan, edu, eramatea, era zuzendaritza edo, dena delako lekura, eta han, erantzunak bilatzen saiatzea, han, implikatzea, bai? Piskat, hori da hobekuntzarekin lotzea. Bai? Edo hizkuntza normalkuntza batzordeetan ere ikuspegi horrekin egitea. Bai? Egitura baloratu, abia puntuan esan dut, bai? Hizkuntza proiektu bat garatzen duzunean, hizkuntza normalkuntza proiektu garatzen duzunean, begiratu ia bost funtzio horiek, bai? Ondo lotuta dauzkazuen. Bai? Gauzak erabakitzeko guneri badaukat, gauzak proposatzeko moduri bai, gauzak ejekutatzeko, bai, pixka bat galdera horiek egin, ez? Eta galdera horien erantzunez, ba, lortuko duzue proiektua gauzatzea. Helburu zehatza eta erreala, bai? Sarritan, helburu nolabait zabalegia jartzen ditugu. Eta ez noa, esatea, helburu zabalegiak, zabalak jarri behar ez direnik, ez? Baina, hizkuntza normalkuntza proiektuak, ematen diguna da, helburu hori, helburu txikiago batzutara ekartzeko, bai? Nik manejatzeko moduko helburuetara ekartzeko. Ba, ez dakit, urteko gestio planetara ekartzea. Nik jaten modu, bueno, ez dakit, hemengo erabilera, ahozko erabilera, 20 puntu igotzea. 20 puntu igotzea, hori asko da. Baina, planteatu dezaket lehenengo urtean, bueno, euskaldunen arteko leialtasunean, ez dakit, 5 puntu gora egitea. Adibidez, bai? Eta hortarako ekintza batzu ditut. Azkenean, helburu realagoak, zehatzagoak lotzen
ari naiz, bai? Ekintzak ere planifikatzeko dira, bai? Ez guztiak, bai? Osa, horre, batez be, helburua planifikatzeko aholkua ematen dugu, bentzeten munen, bai, ekintza batzuk ere, bai? Bai? Ekintza planifikatzea, batez be, ekintza mardul xamarra dienak, ez? Denbora asko eramango digutenak, bai? Odan, jakindaigun, ekintza bat gauzatzeak zer ekartzen duen, ze baliabide eskatzen duen, bai? Ze helburu lortu nahi dugun? Ikusten, normalkuntza proiektuetan egiten dugun akatsik handiena da, balorazioetan, ekintzetan geratzearena, bai? Ekintza baloratzen dugu, jo, ze ondo atzoko jaialdia, bai? Edo ze ondo topaketa, jo, jende asko etorri zen, bai? Eta nik ez dut esaten hori baloratu behar ez da nik, bai? Baina zertarako antolatu genuen topaketa hori, bai? Helburu bat jarri genion, ez? Sentsibilizatzea, ez dakiz zer, hor, ze urrats eman dugu. Uste dut hori importantea dela, bai? Garbi ukitzea, ekintza batzuk, ekintza gako diran horiek planifikatzea importantea dela, balorazioak egin behar direla, baina beti egon behar dula lortu nahi dugun helburu horren azpian, bai? Ekintzetan nire aholku bat izaten da, ekintza baten aurrean jartzen gainean edo planifikazioen aurrean, aurre ikustea ze zailtasun eukiko ditugun, bai? Ez dakit, ekintza bat, danalako ekintza bat, ba, ez dakit, zuzendaritzaren parte hartzea, ez dakit ze forotan, bai? Zuzendaritza, parte hartze hori zaila ikusten balde mugu, danalakoagatik, zerrendatu ditzagun, ze zailtasun aurre ikusten ditugun. Eta saiatu gaitezen aurrez, aurre ikusten ditugun zailtasun horiei soluzioa topatzen. Bai? Ze bestela, iritsiko da momentua, behar bada ez da etorriko zailtasun hori, baina etorri daiteke. Eta etortzen danean improvisatzen hasiko gara. Bai? Edo ekintza hori bertan bera geratzeko arriskuan jarriko dugu. Bai? Olan, ekintzape planifikatzekoa direla uste dut. Eta azkenik adierazleak, bai? Finkatu adierazleak, ez? Bestela ez dugu jakingo markatutako hori lortzen ari garen, edo ez? Ez? Adierazleak izan da gizla errex betetzeko modukoak, ez dute zertan izan bihar, ez dakitzen komplikatu, bai? Baina adierazleak markatu, bai? Ez dakit, komunitate baten, ehun pertsona baldin badia, bueno, adierazle bat izan deke, jo, ba, hirurogei den konpromisoa gai honetan lortzea, bai? Adierazle bada, behira du ezagun hori. Bueno, ba, onaino, proiektuari begira da jarrita, ba, burratu zaizkianak, bai? Bigarren atal honetan, ez da egiten boraz nola bien egin, bai? Bigarren atal honetan edo, prozesu hori begira jarriko naiz, ez da? Prozesuari ulertuta egiteko moduari, bai? Pixka bat egiten dugun horri eta nola egiten dugun, bai? A ber, guk emunen aipatzen duguna da normalkuntza proiektu baten eragiteko hiru esparru daudela. Eta erabakiak hartzeko ere hiru maila daudela. Eragiteko esparru horiek eta erabakiak hartzeko maila horiek batera datozela, ezta? Zeintzu dira hiru hauek, ezta? Batetik izango da, bueno, ez dakit, ez, borobil horren barruan, ez, pertsona hongo da talde baten barruan, talde hori hongo da erakundearen barruan, edo komunitatearen barruan. Seguru laugarren bate jarri da, honi jarri da kioke, ez, gizartea, herria, bai, pixkat, borobiletan joan gaitezke zabaltzen, hau, nahi aina. Baina, bueno, pixkat, zentratze aldera, ez, komunitate baten, edo erakunde baten, hiru esparru daude erabakitzekoak. Eta iruditzen zaigu, hiruretan hartu behar direla erabakiak. Edo hiruretan bultzatu behar dugula erabakiak hartzera normalkuntza ari garenean, bai? Batetik, norbanakoaren esparru hori, ez? Pertsonaren esparrua. Nik neu, bai? Eta galdera da, nik zer egin dezaket. Piskat, galdera hori bultzatu behar dugu, bai? Eta baikotzak hartu behar ditu bere buruarekin behar bada konpromisoak. Gero sozializatu egiten baldin baitu, oso ondo. Ba, ez dakit, eredugarritasunen kontzeptuan nik konpromiso batzuk hartu ditzaket. Ez daukat zertan, ez dakit nork, ez dakit zer eskatu beharrik. Ni banaiz gai. Eta horrek, normalkuntza proiektu hori mesede egingo dio. Eta kontzientzia hori garatu behar dugu, ez da?
taldearena izango litzake bigarren esparrua edo bigarren erabakigunea, eta horre erabakiak hartu behar dira, ez? Ezakit, mintegi batean, zuen kasuan, mintegian hitz egiten duzue mintegi horretako kideen arteko arau sozialaz. Arau sozialaz, ze hizkuntza erabiltzen duzuen, zein erabili beharko zenuketen, behar badaztuzue aldaketa askorik ingo, ba, goera hona dalako edo danalakoatik. Baina hori, hausnarketa hori elikatuta edukitzea oso oso importantea da, bai? Odan, taldeko arau sozialaz hitz egin behar dugu. Guk taldean nola funtzionatuko dugu hizkuntzari dagokionez, bai? Taldeko bekuntza planak edo taldeak zer egin dezake proiektu osoaren baitan honek arrakasta izan dezan. Hori taldean hausnartu beharrekoa da, bai? Piskat hor kokatzen dut. Eta gero dago erakundea, erakundea bere osotasunean, ez? Erakundea bere osotasunean, bueno, ba, baliabidea jarri beharko ditu, hizkuntza politika finkatu beharko du, eta jarraipena, jarraipena egin beharko dio, jarraipen normalkuntza proiektu horri. Odan, erakundeak baditu bere ordezkariak, ba, zuzendaritza, kontseilu erretorea, dena delakoak, bai? Piskat horretaz arduratzeko. Proiektua garatzeko marko bat behar da, ez? Esan dut, hiru esparru, hiru erabakigune, bai? Hauek izan daitezkela, eta ba, horrekin batera, hirurekin lotuta, ba, marko bat behar da. Zer egin behar du bakoitzak marko egoki bat sortzeko, hizkuntza normalkuntza proiektu bat garatzeko, ez da? Eta hor, ba, atzea berriz ere, nahi baldin moduzue, ba, beti gora zita, norbanakoaren implikazioa, bai? Marko egoki batek eskatzen du norbanakoa implikatuta edukitzea, ez da? Leialtasunak, bai? Erakundeak, taldeak, adostutako koherentzian jokatuko duen pertsonak, ez? Euneko unean badakigu, baina bueno, pixkat hor masa hori edukitzea, prestasuna, bai? Uste dut importantea dela. Taldeak ze marko jarri dezake hizkuntza normalkuntza proiektu bati laguntzeko? Taldeko giroa, taldean giroa landu daiteke, ez da? Taldean hitz egin dezakegu. Nik omezi dut nago, hizkuntza normalkuntza proiektuan, klabetako badala hitz egitea. Natural hitz egitea, hizkuntza kasunetan euskara normalizatzeak esan nahi duenaz. Taldean hitz egitea, bai? Konpromisoak hartzea, talde konpromisoak, ez? Oinarte hola funtzionatu dugu, aurrerantzean hola funtzionatuko dugu, bai? Uste dut, talde baten barruan, eta ez nahiz hor ez dutak sakonduko hori, bai? Hor Pello Jauregik eta bere garaian, ez? Bueno, ba, holako betik esaten du, ez? Talde baten, edo zein taldetan izan da ere, eta edo zein kontukin, hiru tipotako pertsonak aurkituko ditugula, ezta? Pertsona urratzaileak, beti prest daudenak aurrera egiteko, bidea zabaltzeko, bueno, ba, beti gehiago egiteko prest dauden horiek. Pertsona egokitzaileak, egokito ingo direnak, bai? Ba, bueno, ni hemen joango naiz, gehiengoak esaten duen horretan, edo gehiengoak egiten duen horrekin, ba, aurrera egingo dut, edo urratzaile diren horiei jarraitzeko prest nago. Eta hirugarren multzoan egongo dira, bueno, ba, trabak jarriko dituztenak edo eragosliak izan daitezkenak. Leku batetik bestera aldatuko da. Normalena da urratzaile ez asko izatea, gutxi batzuk izatea, urratzaile figura jokatzen dutenak, lidergo bat hartzen dutenak. Egokitzaileak gehienok izaten gara. Normalean ez baldin bada, bueno, egokitzea, ez, erresagoa da eta gutxi batzuk izaten dira, ba, traba jartzen dituztenak, bai? Odan, pixka bat, kontestu horretan, taldean zer dan elikatu beharrekoa be irudikatzen du honek, ez? Nik uste dut, urratzailei bidea egiten taldeak lagundu behar diela, bai? Ulertzen? Eta hori esan da, bueno, ba, ez dakit, elkarri laguntzeko dinamikak, talde barruan, bai? Ardura duen koordinatzaile liderren implikazioa eta eredugarritasuna bultzatu taldearen barruan. Eta gero azkenik etorriko da, erakundearen babesa, bai? Erakundearen babesa nondik etorriko da. Egiten ari dan hori nola babestuko du erakundeak? Hizkuntza politika argi bat izan da, bai? Errekonozimendua landuta, bai? Erronkak zehaztuta, bai? Irizpidei eta gestioari jarraipena eman da. Egindak horri balioa eman da, bai? Piska bat hori eskema, nolabait markoari begirako eskema, bai? Bueno, eta takita hoia igual gauza partikularra edo zehatzagoa edo proposamen bada egokitzeko egokitu nahi duzu moduan,
taldeari buruz jardun dut, taldean hobekuntza planak egiteak duen garrantziaz jardun dut, beti be marko proiektu orokor baten barruan, hai? Eta proposamen bat, nola landu hori, ez? Gehitu nahi dituzuen taldeak, ekipoak, nik horre ekipo hitzara bidut, bueno, enpresa munduan askotan erabiltzen dugulako ekipo kontzeptua, talde kontzeptua dirazteko. Bueno, ba, ikastetxe baten, ekipo bat izan daiteke zuzendaritza bera, iruditzait klaustroa izan daitekela beste ekipo bat, gurasoen kontseilua, behar bada, bada ekipo bat, mintegiak izan daitezke ekipoak, zaintza, zikloak, jangela, autobus gidaria, bueno, autobus zerbitzua, ekipo ezberdinak egon daitezkela uste dut, bai? Onda, ekipo horiek identifikatzea, ez? Ikastetxe barruan edo erakunde barruan, ze ekipo dauzkagu, ez da? Eta nola egingo dugu ekipo horiek euren proiektu txoa izan dezaten, ez da? Ba, iruditzait, helburuak gurutzatu beharko genituzkela, ez da? Eta gizem bat helburu izan, hori iru dode, baina izan daitezke bi, izan daitezke lau, izan daitezke bost. Eta helburu batzu behar bada estatus goiti datozenak, ez dira markatuta. Ekipoa berak hausnartuko ditu eta berak ezarriko ditu, bai? Baina iruditzait, hausnarketa hori, solasaldi hori, ekipoetan eduki behar dala, ez da? Dakit, mintegi batean. Hitz egin dezagun, ez? Normalizazio, hizkuntza normalizazio helburu honek, oneri, hau lortzeko barkatu, zer egin dezakegen guk ekipo gisa. Bai? Ulertzen da ideia? Piska bat hortik, ez? Jokatu. Eta hori, ekarri paper batea, dokumentu batera, bai? Estel batea, nahi duzuen dokumentu ze batera, ez da? Eta hori izango litzake hobekuntza plana, bai? Nik esate baterako, bueno, eta enpresa munduko pixkat, ez dakit, adibide batzu jartze aldera, Fagorren ibiltzen naiz desente, ez da, Fagorreko kooperatiba inbatetan, zuzendaritzan dagoen helburua, gestio helburu bada. Gerenteak, jarraipena egiten dio, edo bere helburua da, Fagorreko, kooperatiko, edo donalako, enpresa horretan, ekipo guztiek, hobekuntza plan bat izatea. Ulertzen da? Osea, zuzendariak jarraipena egiten dio ekipo guzti hauek hobekuntza plana duten edo ez. Eta bere egitekoa da hobekuntza plan horiek hedatzea. Bai? Ordan, adierazlea horri egiten dio jarraipena, ez? Zenbat nire enpresako zenbat ekipoetara zabaldu da, bai? Hobekuntza plana. Zenbatek daukate hobekuntza plana? Ez dakit, modu ezberdina dode egiteko. Zuzendariari, gerenteari, normalean ez zaio eskatzen hobekuntza plan horren kalidadea zaintzeko. Ez da? Piska bat, kalidadea, bueno, ekipo bakoitzak markatzen du, bere realidadean oinarrituta, eta, bueno, hortik abiatuko da, bai? Baina bai, euskera batzordeak gainbideratu bat egiten dio, bai? Jode, zuek, hor markatu zuen helburu horretan, ez da apalegia. Osea, jartzen duzue, bileretan orain arte egindakoa mantentzea. No, ez da gutxitxo hori, pixka bat hausnarketa hori bultzatzea, ez da? Ulertzen da, ez da? Pixka bat esplikatu nahian abilena. Laguntzeko hemen, ez dakit, ez? Eskema bat guk ekipoetara eramaten duguna, edo proposatzen duguna, ez? Galdera dira, ez? Eta guk galdera asko egiten dut, galderen erantzunak sortzen dute proiektua, ez? Mikroplanak egiten laguntzeko galderak, ez da? Hor, zer dauka jarrita, baina. Lehenekota behin, ekipoan bertan, ez? Zein egoeratan dago gure ekipoa? Osnartu ezagun. Hizkuntza, normalkuntza ari begira, markatuta daukagun misioari begira, nun gaude? Gu, ekipo moduan. Gero ikusiko dugu enpresa erakundean nun dagoen, bai? Guk noraino heldu nahi dugu ekipo moduan, gure gauzetan, gure egitekoetan, bai? Zer da aurten egingo duguna, bai? Eta zein ebaluazio ekintza egingo ditugu, zehaztutako helburuak bete direla ziurtatzeko. Eta azkeneko puntua da, kanpoko laguntzarik behar dut, behar dugu, zertarako, bai? Behar dut hizkuntza, normalkuntza, teknikariaren laguntza. Bai, zertarako, bai? Baina gida honekin, nik ekipo moduan,
gauzak zehaztu ditzaket eta plan bat egin dezaket. Bai? Simple, galdera hau egizan daitezke, oantzeko beste batzuk. Bai? Azpikaldean dagoen hau, besterik gabe da... Bueno, besterik gabe da beste galdera sorta bat, ez? Hemen igual ez sakanduko, gero materialetan aurreuko duzu berba da eta behiratuko duzu. Bueno, enpresa mundukoa dira gehien bat, baina bueno, guazen, ekipo horretan dauden elementuak banan-banan aztertzera hizkuntza normalkuntzaren ikuspegitik, ez? Ba, aztertu dezakegu bilerak, ze gertatzen da gure bileretan, aztertu dezakegu hizkuntza paisaia, errotulazioak, ez errotulazioak, ze gertatzen da horretan, lantresnak, aplikazio informatikoak, ze hizkuntzatan erabiltzen ditugu, ze aukera daukagu, guzti hori, gu ekipo barruko komunikazioan nola moldatzen gara, zein da gure aro soziala, ekipotik kanpora nola funtzionatzen dugu, bai? Pixka bat, formazioetan nola jokatzen dugu, bai? Baina, bueno, besterik gabe dira gidak laguntza moduan erabili ditzaketenak ekipoek, bai? Bueno. Eta gero ez dakit zuen artean ikastetxe batek prozesuka funtzionatzen duen, bai? Enpresetan eta badago, ez, dinamika hau, prozesukako funtzionatzeko dinamika hori, bai? Ba, ez dakit, enpresa baditu definituta 8-9 prozesu eta prozesu horrein araberako gestioa dauka. Kasu hori balitz, bai, pixka bat, abia puntuan, hizkuntza normalkuntzeko proiektuetan, egoera hau izaten da, ez da? Azta egite, emekas honetan 8 prozesu daude, bata izango da erosketa prozesua, beste izango da, takite, pertsonen prozesua, salmenta prozesua, bueno, prozesu ezberdinak, ez? Baliabideen prozesua, bueno, egon daitezke prozesu ezberdinak. Odan, kontua da, prozesu bakoitzean, bai? Eta prozesu badakizue, proiektuak hasiera eta bukaerako epe bat dauka, baina prozesuak errepikatzen direna dira, ezta? Urtez-urte. Orduan, interesgarriena da prozesuetan txertatuta edukitzea hizkuntza normalkuntzako, ba, zerak, ez? Helburuak edo egitekoak, prozesuak bere gain hartzea. Orduan, momentu batean, ez? Nolabait perpendikularrean gurutzatzen dituen euskara normalizazio proiektu hori, ba, bilakatzea horizontalean prozesu bakoitzean, bai? Takite, labur, takite asko diren, eskema honetan diardo zuenak, baina, bueno, igual posible da, ez? Jordan, analizia prozesuetatik bideratzea. Eta lehen proiektuarekin egin dudan moduan, ba, hemen begiratutxo bat gakuai, ez da? Zeintzuk izan daitezke hizkuntza normalkuntza prozesua hobetzeko, zaintzeko gakoak. Eta bat beltzez jarri dut, bai? Hortxe duzuena, ez da? Hizkuntza normalkuntza proiektua ikastetxearena da. Zuek ez dauka zalantzarik, hizkuntza normalkuntza teknikari oso onak zarete, bikainak, hori ez dauk zalantzarik, baina proiektua ez da zuena bakarrik, bai? Zuek proiektu horretan leku bat duzue, bai? Eragiteko, asko eragitzen duzue, garbi izan behar dugu zuek, eta garbi izan behar du erakundeak edo ikastetxeak, eskolak, bueno, proiektua berea dela, bai? Ze horrek atzean esan nahi asko dauzka, bai? Lan banaketari dago kisunak, eta ardurei, eta abar, eta abar. Joera izaten dugu, bueno, eta hizkuntza normalkuntza proiektua gestionatzeko bide paralelo bat eraikiko dugu, bai? Jarriko dugu ez dakizer gestiño plan, paraleloan, jarriko dugu ez dakizer, beste batzorde bat sortuko dugu, eta holkua da gestionatu erakunde horretan beste proiektu batzu gestionatzen diren moduan, bai? Zuzendaritza gestionatzen baldin baditu beste proiektu ditzako hainbat alderdi, honetan ere, ba igual, hainbat alderdi horiek gestionatu beharko lituzke, bai? Eta bizkarat ikuspegi horrekin, prinzipioz egitura paralelorik ez sortu, erabili dauden egiturak, ez da?
berdintxua izango ditzake, ikastetxearen kudeak eta sisteman txertatuta egon behar du proiektuak, bai? Eta saiatu horretan, bai? Zuzendaritzaren agendan, bere, nik hor jarri dut, ez? Bere ardura da helburuak onartzea, baliabide jartzea eta jarraipena egitea. Tolan hori horrek eskatzen du agendan egotea, bai? Ez dakit, erakunde askotan, bueno, ba, dakit, hizkuntza normalkuntza teknikariak zuzendaritzako atea jotzen duenean, zabaltzen diote atea. Normalean beti zabaltzen diote, eh? Inoiz ez da zerik egoten, ez? Bueno, igual, aste honetan ez lanpetuta gabiz, detorri datorren astean, hori egongo da, baina, bueno, atea zabaltxe batek egoten dira. Ez dana egoten da, zuzendaritza horren agendan, bueno, ba, ez dakit ekainean, urterriko ebalazioaz hitz egin behar dugu. Edo ez dakit noiz, ontaz hitz egin behar dugu. Bai? Gure lana, hizkuntza normalkuntza arduradun, koordinatzaile, zein da gure lana, bai? Nik uste hori be badala klabetako bat. Gu dinamizatzailea gara, laguntzaileak. Lanak egingo ditugu, bai? Eta egin behar ditugu, bai? Baina arduratu gaitezen gauzak dinamizatzen, laguntza jartzen, bai? Proiektuak bizirik mantentzen, proiektuak elikatzen, bai? Horretan nik esango dut gure armetako bat umorea bada, bai? Eta bestea da berriketa egitea. Zot hitzein egin behar dugula, galdetu egin behar dugula, gaiaz galdetu, ari, gogorarazi, bai? Guk egiteak baino balio gehiago dauka, bueno, ba, hizkuntza normalkuntza proiektuan zehaztuta dagoen hori nola doa galdetzea. Eduki duzu tarterik, ari eta honi, bai? Piskat hori girotzea, ez da? Ze azken finean, ejekutatzearen ardura banatuta egongo da eta zuzendaritzan ere egongo da, eta ez zuzendaritzan bakarrik, ez? Lehen ikusi dugu talde horietan edo pertsonetan beba, ez da? Jarri dut, hola, zuen, ez dizuek galdetu, baina baimena hartu dut, jarri dut. Hizkuntza normalkuntza batzorderik behar da? Segura asko igual ikastetxe egin eta leukiko duzue, bai? Hizkuntza normalkuntza batzorde bat. Ez du zalantzan jarri nahi normalkuntza batzorde bat egon behar duen edo ez. Zalantzan jarri nahi dudana da, lehenengo egitura sortzen dugula, gero zertarakoz jazteko, bai? Eta prozesua kontrakoa izan behar du, bai? Zertarako behar dut nik lantalde espezifiko bat, bai? Orduan, horrek, galdera horren erantzunak, esaten badut, ba, behar dut, dinamizatzeko, kontrastatzeko, ez dakit, konbergentzia, lehen aipatuko konbergentzia fase horietan analisi batzuk egiteko aurrera, bai? Baina, bueno, lehenengo galdetu zertarako sortu behar dut, bai? Beste hau ere, lehen aipatu dan liburu gida horretatik hartu dutako aipu bada, ez? Eduardo Lugarinirena, uste dut, kompetentziaren edo arlo akademikoan edo kokatzen dela bere zera, ez, aipu hau, baina normalkuntza proiektuarentzako balekoa dela, ez da. Badirudi argi dagoela, esandako guztia kontuen hartuta, hizkuntzak zeharkako izaera duela. Hizkuntzak eskolako arlo guztiak zeharkatzen ditu. Pentsamendua egituratzeko funtzioa du, eta gizabanakoen arteko harremanak ezartzeko eginkizuna. Horregatik, irakasle guztien egitekoa da, ikasleen hizkuntza komunikaziorako konpetentzia garatzea. Edo zein delarik, irakasten den arloa. Bai? Uste dut, honetan zehar lerrotasunaz edo lehen nahipo batzuk egin ditut, baina hemen ondo zehazten dela, bai? Eta ideia edo, bueno, hau izan behar duela. Erakundeko liderrei, erakundeko, bueno, ez dakit, ikusten diren edo gehien ikusten diren horiei eskatu eredugarri izateko kontu honetan. Eskatu, bai, nolabait zaintzeko, bai, arau sozialak. Eskatu, ez, pixka bat koherenteaz, koherenteki jokatzeko. Sarritan, eta lehen uste dut aipatu dela, ez, gure egiteko bai da eskatzea. Eta eskatzeak ematen du, ez da, askotan bildurtu, lotxatu, ez da egiten gara, baina eskatzeak besteari mesede egiten dio, bai? Zer egin behar dut nik honetan, bai?
argitzeko balio du, bai? Ze askotan zalantza izaten da, bai, ni zuzendaria naiz, ni gerentea naiz, ni iztegi izan naiz, bai, ni honetan ze Kristo egin behar dut, bai? Norranakoak ahaldundu ez barkatu kontrakoa, ahaldundu, bai? Indartu, ikasi, danok, osea, lehen hasiera-hasieran jarri dut, esan dut, hizkuntza normalizatzea lan ezea dala, ez, eskerga dala, eta uste dut horretan norbanakoak ahalduntzea, bai, importantea dala eta klabe bat. Gauza batzuk ez dakizkigu egiten, bai? Behar bada oinate ez dugulako hausnartu, hausnartu ditzagun zela egin, xeat, indartu, eta indarte horretatik, seguru, gauzak beste era batera egiteko modua bilatuko ditugula, bai? Hortarako, bastaki, hausnarketa, tailerrak, ma, badaude hor hainbat eta hainbat metodologia. Beste eredu batzuk ikusi, bai? Esperientzia konpartitu, hau uste dute egiten duzuen gauza badala, edo bentze sistema badauka zuela, ez, pixkat zuen arteko esperientzia konpartitzeko, eta, baina, importantea da, egin, eta kontatu, eta galdetu, eta esperientzia horiek, bueno, nola bai, erregistratzen badituzu ere oso ondo. Intzidentzia jasotzeko sistema eratu, bai, igual aurrekoakin lotuta dago. Normalkuntza prozesu horretan, sarritan egongo dira zailtasun batzuk, egongo dira, ez dakit, gaizki ulertu, atzera, pauso, danalakoak, eta ikastetxe baikotzak bere irtenbidea eman dio, bai? Bi minututan emango diot bukaera. Intzidentzia nahi, aipatzen nintzen, ari nintzen hori, ez? Bueno, jaso, erregistratu, baliagarri izango dira beste batzuentzako, edo neuretzako ere, bai, beste momentu batean. Kanpoko interestaldei politikaren berri eman eta betetzeko eskatu. Ikastetxe be danok daukazue hornitzailea, herriko ez dakiz zer, eman zuek egiten ari zaren edo egin nahi duzuenaren berri, zuen arauak zeintzu dian, eta eskatu betetzeko. Hornitzaile bati, ez dakit, ba, danalako dokumentazioa euskeraz egotea eskatzea ez da pekatu bat, egin beharreko bada, bai, eskatu. Ez da, orduan, eskatzeko modurik onena da, bueno, interes taldei, nola bait, zuek ikastetxe baikotzean egiten zare, ari zareten horren berri ematea, bai? Bueno, eta honaino gakoak edo, eta hoin labur-labur, bueno, aztergaiak, proposamenak, zuek eztabaidatzeko, zuek ikusiko duzue, bueno, ba, aintzat hartzekoa diren edo ez. Baina, bueno, nire bukatzeko, bueno, ze proposamen edo luzatuko nizkizueke, bai? Batetik, behar bada, kanpoti begiratzea lagungarri izan daiteke, bai? Behar bada, zuek ikusiko duzu, baikotza ikastetxe bakoitzaren egoera zein dan, eta horren arabera, ba, bueno, ba, erabakiak hartu. Baina, bueno, ziurtagiriaren bidea hortxe dago, bai? Bikain ziurtagiria, bai euskarari ziurtagiria, bueno, hor badago bide bat egitea, ez? Ziurtagiri horiek kanpo begirada bat emango dizue, bai? Kanpoko ebolatzaile talde batek esango dizue, bueno, honetan ondo zoazte, edo beste hau betu behar duzue, eta gainera hor parte hartzeak ere beste errealitate batzuk ezagutzeko aukera be emango dizue. Bueno, pixka bat hausnartzeko hori, ez? Jakin badakit egiten duzuela, baina ikastetxen arteko elkartrukeape uste dut balioan jartzekoa direla, ez da? Eta hor, bueno, ba, elkarre bolatzeko sistema bat eratu daiteke, ez da? Ikastetxe bateko kide batzuk, edo hizkuntza normalkuntza teknikari batzuk, beste ikastetxe batzuk, bueno, ez dakit, zuek ikusiko duzue hor ze dinamika dukazuen, baina iruditzait interesgarri izan daitekela, ez? Praktika trukatzeko foroak ere, dauzkazuen arren, bueno, ba, uste dut elementu interesgarria diala, ez? Praktikak arloka, gaika, bueno, modu asko egon daitezke hori egiteko, ez da? Ikasi, lehen aipatu dut, ez? Ikasitakoaren erregistroa konpartitzeko moduan jarri badago, ez da? Niki hori badaukazu, ez? Pixka bat erregistro bat, eta, bueno, ba, horri be balioa eman, eta holakotan, zalantza edo askotan egoten da, eta nik zer erakutsiko diet ba, bestei. Bueno, asko daukagu erakusteko, ez? Guztio daukagu asko erakusteko, eta guztion esperientzia hori interesgarria izan daiteke besteen hausnarketarako, bai? Hezkuntzatik kanpoko esperientziak ezagutu, ideia bat, bai? Behar badani, lan munduan abil azken aldi honetan,
Ba, igual interesgarria da lan munduko hizkuntza normalkuntza proiektuak zertan ari diren begiratutxo bat egitea. Zer daukagu guk handik ikasteko edo zer ez, bai? Bueno, uste dut ideia bat izan daitekeela. Eragileen arteko saretzea, bai? Honekin esan nahi duena da eta berriz bezaten dute, segurazki leku askotan egingo duzue, baina zuen kokagunetan, zuen ikastetxeak kokatu dauden gunetan, eragile ezberdinak egongo dira, ez dakit, aisialdiko taldeak, kirol taldeak, udala, otan alakoa, bai? Uste dut, eragile ezberdinekin, ba, jarduteak edo, ba, eman dezakela olako balio erantzi bat. Eta pixka bat, azkenik, herri mailako ikuspegia lantzea, ez da? Pixka bat, aurrekoakin lotuta, baina, ez dakit, herrietan badaude hezkuntza mailak, olako elementuak, eta iruditzait, interesgarria izan daitekeela olako elementuetan, bai, hizkuntza normalkuntza proiektuak edo normalkuntza egiteko hori aztergai izatearena. Hau nire harrikada proposamena. Hortik aurrera, ba, zuek ikusiko duzue. Eta besterik gabe, ba, mila esker. Bueno, arrikada.